Euskal Herriko kostako herri txiki batean bizi zen Jak. Etxeberriatarren etxean, bere amarekin. Jak mutil lasaia zen, isila, eta bere ama goxoa, alaia, baina azken aldian gaixo zegoen. Eta horregatik, egunero, esnatzean, Jak beregana hurbildu eta laztan eta musu goxoz betetzen zuen bere aurpegia. Eta ondotik, gosaria prestatzen zion. Eta gero, hondartzara joaten zen, pasioan, olatuen joan etorriak ikustera. Orduak pasatzen zituen itsasora begira. Kresala usaintzen, bere hankak hondarretan galtzen. Eta orduan, egun hartan, norbait hurbiltzen ikusi zuen. Eta segituan ezagutu. Egunon Jak, non dago Etxeberriatarren etxea? Eta nore galdetzen dit ba? Heriotzak. Eta nola dakit heriotza beharrean ez zarela lapur bat? Nola dakit heriotza zarela? Heriotza naizelako Jak. Bariotza bazara? Heriotza zarela erakutsi beharko didazu. Badakit, heriotza bazara, haunditzeko kapaza zara, eta zeru guztia estaltzeko, mundua iluntzeko. Eta hantxe hasi zen heriotza, haunditzen, zerua betetzen, eta mundua momentu batez beltza egin zen, beltz bihurtu zen. Eta berriz ere, bere tamainara bueltatu zen heriotza. Ikusi alduzu, Jak. Sentitzen dut, baina ez dut ezer ere ez ikusi. Hain beltz jarri da guztia, enintzela deus ikusteko kapaza. Heriotza, urduritzen hasi zen, haserretzen. Jak, esaidazu non dagoen Etxeberriatarren etxea. Ongi da, esango dizut, baina hortarako lehenik, bertze proba bat jarriko dizut. Egin garrasi. Bertako mendiko harriak erori arte. Arrainak itsasotik saltoan atera arte. Eta hantxe hasi zen heriotza. Eta harriak erortzen hasi ziren. Arrainak saltoka. Neramak, beldurrezko historia kontatzen ere, holako joak egiten ditu. Badakit, azkeneko proba jarriko dizut. Heriotza bazara. Hemen dudan kaxa txiki hontan sartzeko kapaza izango zara. Heriotza iskin guztietan sartzen da. Heriotzak arna sartu eta esan zion. Ongi da Jak. Eta txikitzen hasi zen, geroz eta txikiagoa egiten. Eta intxaur baten tamainako egin zenean, kaxan sartu eta kaxan preso gorde zuen Jakek.
eta etxera itzuli zen. Eta etxe parean zegoela, leihotik begira jarri zen, eta hantxe ikusi zuen bere ama. Bezala, hain gora, hain trebe, izaiteko libre. Nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala, hain gora, hain trebe, izaiteko libre. Ama? Pozik esnatu zara gaur. Aiak, gaur egun zoriontxua dut. Aspaldiko partez, bizitzeko gogoarekin esnatu naiz. Bizirik sentitzen naiz. Jak, hau, ospatu beharra dago. Zoaz Jose Arakinaren gana. Eta eskaatu jozu daukan aragirik goxoena. Bazkari haundi bat prestatuko dugu. Eta hantxe joan zen Jak, Jose Arakinaren gana eta esan zion. Egunon, Jose, daukazu xolomori goxoena eman. Ama, hobeto sentitzen da. Xolomori goxoena, Jak, ez dakizu gaur pasatakoa. Gaur egun arraroa da. Goizean labana hartu, zorroztu, eta zerriaren gana joan naiz. Eta labana sartzeran dindu, labanak salto egin dit eskuetatik. Eta berriz sartatu naiz. Eta berriz, eta berriz. Eta ez dut zerria hiltzea lortu. 40 urte dara mazkit ofizioan. Lasai, Jose. Oiasku bat eramango dut orduan. Oiasku bat, oiaskuekin berdin. Urrutik heldu, fuerte, laban hartu eta zas! Burua moztu, eta berriz joaten zen bere lekura. Gaur egun arraroa duk, Jak. Sentitzen dinat, baina ezingo dizut ezer ere eman. Jak, etxera bueltatu, eta amari gertatutakoa kontatu zion. Sentitzen dut, ama, gaur egun arraroa da. Lasaiak, hortura joan. Ekarri porru batzuk, azenario batzuk, eta zopa goxo bat egingo dugu, barrenak berotzeko. Eta hantxe joan zen Jak, baratzeko azenarioak hartu eta... Barazki bat lurretik ateratzen zen. Ateratzen saiatzen zen aldiro. Lurrak indarra handi bat egin, eta berriz hartzen zuen bueltan. Ama, gaur, egun arraroa da. Eta gertatutakoa kontatu zion. Lasaiak, beranduago jango dugu. Eta egunak pasatzen hasi ziren, bata bestearen atzetik.
Eta denetik gehiago zegoen. Tristura gehiago, gose gehiago, zorri gehiago, arratoi gehiago, pobrezia gehiago. Eta orduan, Jaken ama beregana hurbildu eta goxoki laztanduz esan zion. Jak, sentsazioa daukat. Azken aldian gauz oso arraroa gertatzen ari direla. Eta guzti honen atzean, zu zaudela. Ama, aurrekoan, hondartzan ningoela, heriotza agertu zen. Eta zure bila zetorren, ama. Eta nik ez zaitut galdu nahi. Eta kaxa batean preso daukat heriotza. Orduan amak semea goxoki besarkatu zuen. Eta musu bat emanez esan zion. Maitia, mila esker. Asko eskertzen dizut egindakoa. Baina nire ordua heldu da. Ez zaitut utzi nahi. Baina ezurrek min ematen didate. Nekatuta nago bizitzez. Eta nire ordua da. Jak, munduak ezin du modu hontan jarraitu. Aurrera egiteko ordua da. Eta orain, egizu egin beharrekoa, Maitia. Eta ez ahaztu, asko maite zaitu dala. Ez nau larritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak, bide xumea ez zituarren, amilegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak, gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak, gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnas gabe arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loa baitakar, behin betirako biltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loa baitakar, behin betirako hiltzea. Orduak pasa zituen, Jakek. Itsasora begira, pentsatzen, negarrez. Eta orduan erabaki zuen. Kaxa hartu, eta musua handi bat emanez.
burua inguratzen hasi zen eriotza. Eta joan aurretik, Jaken belarrira hurbildu eta esan zion. Jak, mila esker, libre uzteagatik. Orain, ez duzu ulertuko. Baina ni, ez naiz gaiztoa, ez naiz txarra. Bizitza eta ni, txanpon berdinaren, bi aldeak besterik ez gara. Eta orain, banoa, lan asko daukat egiteko, eta denbora gutxi. Eta etorkizunean, ikusiko gara, ordura arte, zoriontsu bizi. Eta airean joan zen. Eta Jak hantxe gelditu zen. Orduak pasa ziren. Eta gaualdera etxera itzuli zen. Eta etxera sartzean hantxe topatu zuen bere ama. Bere gustuko aulkian jarrita. Bere soineko politena gainean zuela. Aspaldiko parteko irribarre ederrena ahoan. Hilda.